Kaixo lagunak, oraintxe hasi dugun kapitulu honetan kontsumoari buruz hitz egingo dugu. Kontsumoa premiaren bat asetzearren produzitutako ondasunak eta zerbitzuak erabiltzean da. Zentzu zabalagoan esan da, kontsumoa nort bere premiak asetzeko merkantziak eta zerbitzuak erostea. Ekonomian, kontsumo kontzeptuak ez du nahita ez aitzea adierazten. Ekonomia ondasunaren edo kontsumitutakoaren aitze fisikoa alegia. Elikagaia kontsumitu egiten direla esaten da, baina adibidez, liburuak ere kontsumitu egiten dira, naiz eta ez diren aitzen edo desegiten erabili ondoren. Eskariaren ikuspuntutik, kontsumo eskaria eta inbertsio eskaria bereizten dira, Inbertsio eskaria kapital ondasunen eskaria da. Hau da, gizartearen etorkizuneko ekoizpen ahalmena handiarazten duten produktuen eskaria. Kontsumitzailea bere beharrak asetzeko salgaiak eta ondasunak eskatzen eta erosten dituena izaki, Ekonomiaren zistatzaile nagusia da, bere erabakiek eragin zuzena daukate merkatu librean baliabideak eskuratzeko orduan Azken kontsumitzailea ekaia benetan erabiltzen duena da. Eroslea izan daiteke edo ez, eta haren erabakian nolabaiteko eragina izan esate baterako. Bulego zentralak erositako ordenagailua erabiltzen duen idazkaria. Kromoak erosteko amari etengabe eskatzen dio aurra. Dena dela, orain arte esandako definizioak alboratu gabe, ekonomilariek nahiago dute kontsumoa prozesu produktiboaren amaiera dela esatea. Produkzioa martxan jartzen duen helburua alegia. Zentzu zabalenean, kontsumoak bai kapital ondasunak, bestelako ondasunak ekoizten dituzten fabriketako makineria eta lanabezak, elementu produktiboak alegia, bai elementu ez produktiboak hartzen ditu bere barruan. Aurrera egin aurretik ikus ditzagun kontsumoak arditzakeen hainbat forma. Kontsumoak pribatuak zein publikoak izan daitezke? indibidualak zein kolektiboak? azkarrak zein geldoak? produktiboak zein ez produktiboak? onuragarriak zein kaltegarriak? Ekonomilariek ordea euren ikerketak egiteko oro har kontsumo ez produktiboa bakarrik nahiago dute hartu. Kontsumo ez produktiboa norbanakoak edo familiak ondasun edo zerbitzuren bat erosteko hartu duen erabakia da. Era honetako kontsumoari kontsumo pribatua deituko diogu. Modu berean, estatuak bere jarduera aurrera ateratzeko naiz hiritarrei zerbitzuak eskaintzeko beharrezko deritzon gaiak erosteko hartu duen erabakia ere izan daiteke. Beraz, kontsumoera era honi kontsumo publikoa deituko diogu. Kontsumoa gastatzen diren ondasunen arabera ere zailka daiteke. Horrela bada, alde batetik, ondasun iraunkorren kontsumoa genuke. Autoak, altzariak eta horrelakoak esaterako. Bestetik, ondasun galkorren kontsumoa. Esaterako, erregaiak, hainbait antzi eta horrelakoak. Eta azkenik, zerbitzuak dauzkagu, esaterako osasun zerbitzuak. Kontsumoaren gaineko ikerketek indar handia izan dute 20garren mendean zehar. Ekonomia kapitalistetan kontsumotasak eragin zuzena dauka produkziorako inbertsioan eta azken honek bere aldetik enpleguan eta ongizate orokorrean eragiten du. Gainera kontsumitzaileen erosketa moduek ekoizten diren ondasun mota eta kantitatea zehazten dute. Kontsumitzeko ekoizten bada, argi dago ekoizpeni gabe ezinezkoa dela kontsumitzea, beraz, esan daiteke, kontsumoa eta produkzioa estuki lotuta daudela. Produkzioa aski ez bada, kontsumoa mugatua dago eta horren ondorioz, arazoak sortzen dira estaligabeko premiak daudelako. Egoera horrek, prezioen gorakada neurrigabeak ekartzen ditu. Bestalde, gehiagizko produkzioak krisi ekonomiko sakona eragin dezake, prezioek behera egiten dutelako eta hala ere ez telako behar beste saltzen. baina eldi ezaiogun gaiari astiro-astiro. Esan bezala, kontsumoa edozen jarduera ekonomikoren azken helburua da. Inork ezingo dugukatu kontsumitzeko ekoizten dela. Dela ekoiztu eta bereala kontsumitzeko, dela ekoiztu eta handik denboraldi batera kontsumitzeko. Kontsumoak jarduera ekonomikoa bultzatzen duela gauza jakina da. Gauza jakina da sistema kapitalista liberal eta erregulatuan oinarritzen diren lurraldeetan. Lurralde horietan kontsumitzailea da errege eta produkzioa haren zerbitzari. sistema sozialista izan duten eta daukaten lurraldeetan ere, kontsumoak bere biziko eragina dauka produkzioan eta ekonomian. Lurralde sozialistetan produkzioa almenaren oreka lortzeko, kontsumoa eta produkzioa erregulatuta dauden arren, produkzio almen hori norabide baterantz garatzen da eta ez besterantz. Azken finean, beste sistemak bezala, sozialistak ere kontsumoaren arabera garatzen du edo gidatzen produkzio ahalmena. Agintari sozialistak, hogei garren mendeko iruro hamarkadan, garren amarkadan, Polonian eta Txekian izan ziren lan uste, istilu eta irautzak lehertzen hasi zirenean, kontsumitzaileei begira ekoiztu behartzela ohartu ziren. Garai hartan, Sovietar batasuneko errepublika sozialistetako langileen artean, egonezina edatu zen, estatua kontsumoa murriztera behartu zituelako. Estatu sovietarrak energia lortzeko eta produkziorako ondasunak eskuratzeko inbertsioa handiak egin behar izan zituen. Inbertsioak egin ahal izateko, siderurgian duten enpresei kontsumoa murrizteko agindua eman behar izan ziren. Orduan produkzioaren norabidea aldatu egin zuten biztanleriaren kontsumo naia hasetzeko. Norabide aldaketa ura, sistema sozialista bera ere kontsumitzaileen aginduei makurtu behar izan zenaren isla baino ez da Eskaria, lurraldeko eskari guztien batuketa den bezala? Kontsumoa kontsumitzaile txiki askok egiten duten kontsumo txiki guztien batuketa da kontsumoa ikertzeko beraz, norbanako bakoitzak eta familia bakoitzak kontsumora bideratzen duen aurrekontuaren zatiak hartu behar dira kontuan. Hitz batean esan da gastu pribatuak. Kontsumitzaileen diruak giza historian zatirika hundienean, elikadurak eraman izan ditu. Elikadura oinarrizko kontsumoa delako, nekez bizi baiteiteke jan gabe, eta bizi maila oso basua zegoenez, norbanakoak lanaren truke jasotzen zuen ia guztia janaria erosteko erabili behar izaten zuen. Produkzioak gora egiteaz bat, norbanakoaren errentak ere gora egin zuen, eta familiek elikaduraz gain beste premia batzuk asetua ahal izan zituzten. Horrela bada, mendebaldeko zibilizazioan, emeretzigarren mendearen bukaera aldera, familiak kontsumitzeko zuen diru guztiaren euneko iruro gehi inguru erabiltzen zuen janaria erosteko. Hogei mendearekin batera, janaritarako erabiltzen zen batezbestekoa gutxitzen hasi zen azkar eta beherako joera horrek indarrean jarraitzen du gaur egun ere Kontuan izan behar da, lantegiek ekaiak seriean ekoizten hasi zirenean, familiak ordura arte kontsumitzeko zeuzkan baino ekai gehiago aurkitu zuela merkatuan Hori dela eta, familiak kontsumorako zeukan aurrekontuaren zati bat ondasun berria kontsumitzera bideratu zuen jantziak, zapatak, etxeak eta abar. Ondorioz, janaria erosteko erabiltzen zen aurrekontuaren zatiak behera egin zuen eta bestelako gaiak erosteko zeukan zatiak gora. Aldi berean, janariaz kanpoko gastuen artean aisialdirako gastuak agertu ziren. Denborarekin, kateetako ekoizpenaz gain, teknika eta teknologia aurrerapenek kontsumorako ondasunei aldaketa nabarmenak ekarri dizkiete. Elikagaiak denbora luzez kontserbatzeko teknikak, esne kondentsatua, esne hautsa, kafe kontzentratua eta horrelakoak kasu. Ekai berrien aurkikuntzak, eun sintetikoak esaterako. Etxeko lanak egiten laguntzen duten elektratresnak.